Hey, kaixo lagunak, vengo de vuelta Minecraft euskeraz honekin. Bakit denbora asko eman dudala saio berri hau egin arte, bale, honez pizkat okupatuta liatuta. Eta ben batxillergoarekin, pues, nahi edo ez liatuagoa nabil. A ver, tugu ez lehen bolak, segundo. Redstone, hor burdino egiten ari da, dekogu hor pizkat polbora ere. Igual, mendeko burdin pizkat ere. Men urrera dekot ere desegiteko. Olengo ditu pistoitxo batzuk. Barko dut. Hau. Eslim bolak ere beharko ditut. Burtintxo hau, eta hasiko gara, zen bada espada ez dut oso ondo horatzen, ez dut zela holan, hemen hau hemen, eta gero hemen burdina, eta hemen erradesten ez dut errat. Vale, horren behar ditut hori, 6 justu. Ematen didan egur honekin. Ez nago emango, que pena. Ze pena, ez nago emango. Bost. Gana baterako dut honan. Txas, pistoi txaskorrak. Primeran. Baina, egur pizka bila behar dut. Bai, eske behitu. Atzo gauean, lo egiten dengola hor pisa egin nuen, eta justo hor eskuan daukan lehenengo gauza hartu nuen erabiltzeko, hori pisa egiteko, joe. Horregatik dago holan. Txisteak aparte. Txiste saiakaraz aparte. Hau holan. Hau hemen. Eta hau hemen. Pistoi itxaskorrak. Bale, orain. Ingo ditut makiltxo batzuk, egiteko antortza batzuk, barko dut hau pizkat hor, egiteko repetidoreak. Hau lan. Eta beste logo egingo ditut. Bada espada izateko ondo hor, soberan, hobeto. Falta badira baino. Hori da, orduan, egunez egiten den bitarten, hemen dekogu hau, nola gaude behu, hemen dago, etxan hor, errez. Normala, bestera, beste gozatxoetatik nivel hori dekot. Hau, esen, bai, ongi da. Vale. Igual prestatu hartu behar duten baitetik ere pizkat hau jartzeko, izateko. Eta, hemen hau egiten ari da. Ongi da. Iru. Bat bi, eta euritan hasi da. Vale, barkatuko didazu, baina hau bai, eureak enduko dut super molestoa da. Uri izatea. Ez beste edo zergatik, super molestia haundia da. Baina eski super molestia. Bagatik kentzen dute, osea, zait zarata eta da super... En fin.
Beharko ditugu, bi... Iru repeti... Bueno, igual baten bat gehiago egingo dut bada espada. Baina, printzipioz bido irurekin, eta mendi bat pilatu behar dugu, nonbaiten. Egiteko egingo duguna. Mendi dirudi dagoela hortik baten bat. Edo ara, ez dakit. Beratuko dugu orain. Eta gero ja behar bada trenbide batekin konektatuko dugu. Birekin jaso beran. Hori da, perfecto. Utsuko dugu hor, topera. Bat bi, bat bi, bi, bat bi, bat bi, bat bi. Baitugu bost, eko hemen entortzatxo batzuk. Igual botoi bat. Botoi pare bat beharko ditut. Eta botoiak egite ziren, uste dut bi... Bat bi, bat bi. Vale, joango gara mendi baten bila. Ezen urbil. Baitu, menek hartu dugu dezakegu area. Menditxo batea, beha. Bitu, hemen hau. Hau, hemen, bitu, hor daude. Hartuko ditugu. Beti ondo datoztera ezulak eta... Mendik. Hemen bertan egingo dugu ja gure super... Base... Sekretu hau. Hartuko tamen tokitxo ondia. Beharko dudala. Hasiko naiz hemendik. Hala. Etorri. Ordan gauza da. Pizka gehiago kendu behar dut. Hau ere, hau ere, hau ere, hau ere, eta erdi, ba. Ongi, ondo da. Stekot. Meatian. Hori pikotxo bat. Ez dut. Hola. Ez dakit nora iten ziren botoia. Bale, bai. Hor. Ondo pentsatutan eukan. Bi botoitxo. Eta orain. Bi iru lau. Bat bi bat. Eta hor. Perfecto. Hau utziko dut hor goian. Eta hau eramango dut. Eta utziko dut hemen urrea urtzen. Orduan, esan dugu zegoela hortik. Hemengo bidean. On the road. Bueno, esango dizuet, joren ja garaietzen ari dela pizkanaka. Badeko dala dure askotik reserbatuta Black Ops 2. Eta baditu dala plan pare bat joko honetarako, Black Ops 2-rako. Saiatuko naiz ateratzen den egun berberean lortzen, eta ateratzen den egun berberean bideotxoren bat igotzen. Baina, bueno, ez dakit nole beko naizen klaseekin eta errollo guzti horrekin hor erditik. Saiatuko naiz hor lehenengo egunean edo egiten bideo eta igotzen, eta ez bada lehenengoan bigarrenean, aldudan bezain pronto. Baditu dela, badeko dela reserbatuta eta aditu dela planak berarentzako. Beraz, posiko nire zelteste. Mendiko lan, taka,
Hortik botako dut. Pam. Perfecto. Eta orduan, hemen izango da sarrera. Sarrerako beharko ditugu bi pistoi itxaskor. Baina ez hain. Pentsatu behar dugu gutxi gora bera, hau hemen iratuko dala. Hau, ahi ba. Bale, ez ondo. Ui. Holan, orduan. Mendik egongo da lurra. Eta mendik izango da gutxi gora bera gure sarreratxoa. Hau guztio kalkulatu behar da. Eta orduan kendu behar dugu hemendik adli gehiago sistema guztia prestatzeko. Orduan. Sistema. Redstone sistema hau. Redstone da guztuko, nik pillo gustatzen zeite. Eta hau da, zuek ikusteko adibidez, egin aldeen adibide txobat. Vale? Eta, bueno, gero zozer utilitzen bazaizu edo zozer nik egitea nahi duzue. Emon ideiak eta saiatuko naiz gauzak egiten. Eta gero nahi baduzu ere egunen baten egingo dizuet 3 en raya hori badakidela egiten, nire kontura egin nuen, deko nire egiteko era ere. Orduan nahi esatekotan egin dezaket. Ea gutxi altizuet egiten. Hau zen. Dutuko dut lan, hau zen. Hau bat. Edo goian. Ez dut gogoratzen ondo. Igual goian, pentsatzen pizkat. Mugula horretarako dagola. Hau zen. Menolan. Zabalera gehiago emon bar diot. Tokirik eza. Toki falta. Motzu beratu nahi zabalerarekin. Ikusten nola da. Gero ja tapatzen da, tapatuta usten da eta listo. Orduan, hau zen olan, eta ez baina izerratzen, hemen. Antortze pare bat zijoazte, hor bat, hor bestea, eta orduan. Hori da, olan? Bai, claro, vale, ja. Bale, orduan hau jarri dut txartu ez da hemen. Baizik eta hau amendoa. Hau holan. Orduan hau hemen eta hemen entzen dugu hau batik eta amendoa bat. Vale, ondo, horrarte ondo. Gero botoia zorazki mendi jarriko dugula. Hori orain ikusiko dugu. Piskat gehiago urikuko dut zabaleraz. Eta barrurantzere. Sistema guztia sartu ahal izateko. Hau hemen diko lan. Hemen duko dugu hau erditik. Fuera, eta fuera. Kanpora. Zer eskatzen du herria. Eta hau zijoazten hemen, bi, kontrolatzeko hauek lehenago, hau lehenago joan behar da, hauek baino, bestela ez da ondo joango. Ez da ez dela ondo joango, ezik eta ez du ondo
egingo lana. Bale, esturatu beharko dut. Eta, orduan, botoia bentsatu behar dugu, non jarriko dugun. Adibidez botoia, hemen joan aldaiteke, botoi bat. Lurrarekin uste lurrez egina dagoenez ondo geratzeko lurra jarriko dugu. Orduan, hor, botoitxo bat, eta sakatzerakoan, horiek batzen dira. Ongi, bale, klaro, orain ez dut. Bale. Eta hemen ikusten, ez dago eguzkirik, ez dut ikusten. Uste dut ja, gaua heltzen ari dira. Gaua jazten ari dira, ja da. Eta gaua jausterakoan, oso ondo saiatuko ia, gau da, lan egitekoa, gero barrutik ere egon behar da botoitxoren bat, ireki ahal izateko barrutik, eta atera ahal izateko, orduan. Horretarako da bigarren botoia. Orduan, pentsa behar dut, momentutxu bat, gaua justu nari da Minecraftean. Hau salduko horra, eta gero orduan hemendik izan behako dugu bidea, eta orduan botoia adibidez joan daiteke hemen, eta orduan pase guztia egongo da aruntz. Orduan, ea ba. Botoia hemen jarritzen badugu, hemen ez. Hemen. Hor. Eta gero redstonearekin. Bat, 2, 3, 4. Ea ba. Claro, gongo gara. Tengo dugu lan. Muy bo. Eta zergatik ez da. Ea ba orain. Vale. Eta orduan konektatu behar dut guztia. Bata estarekin. Claro, hemen daude, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jarriko dut hemen hau, badezpada. Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bale, ondot hemen. Ingo dudana da, beste erlepitador bat. Onduntzez joateko, ronaren hemen gogo inateke, eta ingo nuke plus. Claro, hau baino harinago joan behar da, orduan hau. Ez. Hau da astiro joan behar dana. Araz hau. Holan. Horain jada guztia hor. Hori da. Gusten duzu nola papat. Papap. Horain jada guzti hau. Tapiatzea. Porito horatzeko. Horain jada guzti hau. Tapiatu. Eta gero ja, basea egiten hasi. Badazpadago besteko jarriko dumen antortxatxo batzuk ez nizera zer fidatzen monstruetaz mob etaz, ez monstruak, mobak. Holan. Orduan, hau hemen. Oi, ba, ikusten? Gutxen uste duzu momentuan, plus, creeper bat. Kizak ditut, bai, gezitxo batekot. Ole.
da botatzen. Halako? Ondo. Hala, bat gutxiago. Hau. Kale faltatzen zitzaidan orain, kliper bat guzti hau lehertzea. Egin ostean. Honen kamuflaja egiten duzunean, saiatu pizkat, hau da, servidore baten egiten moduzu edo, lagune egiteko eta, saiatu egiten, hau adibidez asko ikusten da, baina adibidez egiten badugu lan pizkat, ez dakit, alo Minecraft, saiatu usten hain logikoa ez den gauza bat. Usteko dakizuen ez Minecraft oso logikoa da, eta orduan utzi ezazor pizkat olan vamos, Minecraft itxore esan dezala. Beste hitz batzuekin esan da. Ez dela oso zaila. Gusten, hola, pizkat Minecraft itxora. Nik ez diot askoz gehiago emango. Eta lehen, orduan guko langoa, zaite dintu. Eta listo, barruan gaude. Ui ba. Oioa. Etorri ona, etorri. Hala, listo. Bitu, luma bat eman digu. Primeran. Eta gero hemen barruan ere, guk hau ez dugu gule lagunei eta ez dugu eragutsiko orduan gulan. Gukonekin, bale, hau ikusiko da pizkat, baina, bueno, holan egiten dugu. Eta tapiatzen dugu, hau ja, zerekin tapiatu ja, berdin du. Holan utxiko dugu eta holan. Perfecto. Eta gero ja basea ezin mendik egiten, ez dakit, egin holan, bat, bi, geitsi pizka bat, eskalera batzuekin ondo egin da, hol polito. Eta gero ja zi blako hori, base sekretua. Base sekretutxu bat hemen egin. Eta listo. Orduan, bueno, orduan ikasi oso estabitu. Kenduko dut hau berliz momentu baten, zuek ikus dezazuen. Azten zarie, 6 pistoi itxaskorrekin, behitu. 4 pistoi itxaskor. Arria. Antortxa. 2 pistoi gehiago. Orduan, botoi hemen egongo da, adibidez. Botoietik, redstone, pipa, ona. Errepetidoreak, 3 edo 4, depende. Lehenengo hau bat konsideratzen baduzue, ba 4, bestera 3. Bat, 3, 2, bat bako itxaren txat. Hemen beste bat, bada espada, portik, pala. Jarraitzen dugun ben, ertzen gara beste honetara. Hemen bezala. Arria, antortxa, arria. Errepetidore. 0 edo tik baten. Vale? Orduan, eta hemen barruko botoia. Eskaileretan ondoan edo dena delakoa. Eta errepetidore bat kontrako, osea, botoietik bakarrik joatea ez energia edo bestetik datorrena ez blokeatzeko. Eta hori da guztia, ez da bat ere zaila, ez? Orduan, honekin ahaituko dut zailo hau. Bale, espero du gustuko izatea. Urrengoan igual ikusiko dut nik egiten dudan, edo urrengoan egiten dudan hemen basetxo hasiko naiz eraikitzen. Eta hori, urrengo arte betikoa, hori bai, betikoa, gustatu bazaizue badakizu zer egin behar duzuen. Eta urrengo arte lagunok, agur.